Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongi etorri uda itxurako bigarren kafera. Ostarte ederrak zeruan, temperatura altuak, hegoaizea, maiatzaren 3 da eta uztaia dela dirudi. Baina kontuz, enbata indartsu sartuko baita iluntzean Euskal Kostaldean eta temperaturek nabarmen egingo dutelako bera. Euskalmeten arabera, Galernagatiko abisu horia dago. Aurreko astean kontatu genizuen 1880an Euskal Kostaldea astindu zuen enbataren historia. Beraz, badakizue, kontuz ibili, itxasotik gertu bazaudete. Maiatzaren 3 gainera egun nahasia izaten da, eguraldi kontuei erreparatu ezkero behintzat. Duela 15 urte, gaurko egunez, Nargis zikloiak Birmania uhartea suntsitu zuen. 1.000 hildako eta 40.000 desagertu eraginez. 2008ko maiatzaren hasieran Birmaniako kostaldera iritsi zen zikloia eta olatu erraldoi bat sortu zuen. Olatu horrek 35 kilometro egin zituen lehorrean eta horren ondorioz sekulako triskantza egin zuen. Eta 9 urte lehenago, 1989ko maiatzaren 3an, 30 tornadok Amerikako Estatu Batuak astindu eta 43 hildako eragin zituen. Dago zatarra, nire oiua eta negarra, untzi bat horra, nun azaltzen den, nik behar nuen izarra, nik behar nuen izarra. Horixe izarrak bai, baino giroa zakarra izango dela. Itxaso hori dago zatarra doinu asmatu zuen Xabier Amurizak gerora bertsolari askok erabili dutena. Agian gaur bezalako egun batean konposatu zuen. Edo gaurko egunez, maiatzaren 3an. Egun honetan jaio baitzen Xabier Amuriza bera. Gauza gehiegi egin ditu lerro batzuetan laburtzeko, baina bertsolari, politikari eta idazle gisa definitu genezake. Bertsolaritzari eta euskal kulturari egindako bere ekarpena ikaragarria da. 2 aldiz izan da Euskal Herriko bertsolari txapelduna 1980 eta 82an. Ba, entzun dezagun 82ko txapelketan botatako bertso baten zati bat. Berriz gatoz laneda, ta hortik kalkula, egun handi hau ongi buka dezagula, bi aldetara doa, gaur gure brujula, bersoak izan dezan, berritze mardula, eta euskara bizi sekulun sekula, eta euskara bizi sekulun sekula. Ederra bertsoa eta egian zarata pixka bat entzuten zenuten, baina pentsa zelako lana egiten duen bertsozale elkarteak 82ko txapelketako audio guztiak entzungai ditugula eta noski ezin eduki gaur egungo audioaren ez dakit. Dena nahi dugu. Claro, dena nahi dugu eta ezin da. Ezin da.
Ilala bizi, oro menderrieta, emea edo uarte bat Venusen eleberriak, agur sagar beltzaran narrazioa eta menditik mundura poesia liburua idatzi ditu Amurizak besteak beste. Ibilbide oparo izan du, zalantzari gabe. Abeslaria, konposatzailea, idazlea, bizarduna eta maiatzaren 3 jaioa. Norbait konturatu da Xabier Amuriza eta George Mustaki pertsona bera direla? Ni. 1934ko maiatzaren 3 jaio baitzen George Mustaki. Egipton jaiotako frantses egile abeslaria izan zen. 20. mendeko kantagintzaren erreferente nagusietakoa. 30 disko kaleratu zituen 2008an azkena, Solitaire. Eta antzerkirako eta zinemarako musika ere ondu zuen. Chanson doinuen erreferenteetako bat bihurtuta, Europako ezkerreko mugimenduetan izan zen estimatua batipat. Azken kantaldia 2009ko urtarrilaren 8an egin zuen Bartzelonan. Ez zuen amaitzerik izan, arnas hartzeko zailtasunak sortzen zizkion gaitz batzuelako. Avec ma gueule de métèque, de juif errant, de pâtre grec, et mes cheveux aux 4 vents. Avec mes yeux tout délavés, qui me donnent l'air de rêver, moi qui ne rêve plus souvent. Avec mes mains de maraudeurs, de musiciens et de rôdeurs, qui ont pillé... Gaurko egunean kultura eta politika uztartu dituzten asko jaio ziren, Maiatzaren 3an jaio baitzen baita ere Pete Seeger, estatubatuar kantari eta musikagilea, folk musikako aitzindaria. The Almanac Singers taldearekin hasi zen kantua, baina bere bakarkako ibilbideak eman zion sona. Folk musikatik abiatuta, konpromiso politikoan oinarritutako musika egin zuen, eta 1960ko hamarraldetik aurrera eragin handia izan zuen herri musika egiten zuten kantariengan. Kantu aipagarriak ditu, besteak beste. Where have all the flowers gone? If I had a hammer, we shall overcome, kisses sweeter than the wine, eta turn, turn, turn. Gurean ere izan zuen eragina Pete Seegerrek, besteak beste, ez Tok Amairu taldearen inspirazio iturri izan zen. Little boxes on the hillside, little boxes made of ticky-tacky, little boxes, little boxes, little boxes all the same. There's a green one and a pink one and a blue one and a yellow one, and they're all made out of ticky-tacky and they all look just the same. And the people in the houses all went to the... Batzuk musikaren bitartez egiten dute politika, eta beste batzuk aldiz komunikazioaren bitartez. Gaurko egunez hil zen Bittori Etxeberria, Nafarra abertzalea, Frankoren kontrako Euskal Erresistentziaren informazio zerbitzuan funtsezko emakume. Baztango emakume abertzale batza taldeko presidente izendatu zuten 1932an eta 37an sartu zen Frankoren kontrako Euskal Erresistentziaren informazio zerbitzuan. Haren lanari esker bizitza asko salbatu ziren. Alabasarea ekimen klandestinoan parte hartu zuen Euskadiko presoei babesa emateko eta orduan erbestean zegoen Eusko Jaurlaritzaren eta Euskadiren artean informazioa transmititzeko ekimen garrantzitsuenetako bat izan zen Alabasarea. Musika eta emaizkidazu gereziak ahora eskuak dira lehen ukituarekin igotzen dutenak arbola eta gainean zue batek banatzen du kulpa kristaua doan. Eta ara hemen lotura, gaurko egunez jaio zen Marikruz Guruzeta, Bizkaitar emagina eta Areatzako emakume abertzale batza erakundearen sortzailea. Elkartearen indarra eta eragina handia zenean Espainiako gerra zibila piztu zen eta frankistek gogor zapaldu zituzten. Gerra ondoren asko erbesteratu egin ziren eta Euskal Errefuxiatuei eman beharreko laguntza prestatu zuten. 2007ko uztailaren 14an Marikruz de Gurutzeta izena daukan plaza inauguratu zuten Areatzan. Bere emagin lanari omen eginez, Jesus Lizasoren Areatzako sabelak izeneko eskultura dago bertan. Horrela jazten banaz Neretzat egiten dut Zuretzako zuk pentsaten dozu moduan Zerteko seguruan Emakumean alta libre bizi
Eta emakume bat gonbidatu dugu gaur gurera. Eider Saez etorriko da bere loratzen lehenengo bakarkako lana orkestera. Eta doinuetatik aratago tartean, itzaletan sua elkarrezketatuko dugu. Zeizen misteriotxoa. Bai, izena agian bai, baina bere abesti kutxuinak zein diren ezagututa, ziur askok ez izan horren atzan dagoena ezagutuko dutela. Eta alaba sareari buruz ere, arituko gara frankismo garaiko espioi sareari buruz. Telesail bat egiteko moduko historioa da. Ba, horixe guztia kontatu behar dugu, beraz, hasteko moduan gaude. Maiatzak iruditu, bai, giroa bero dago, eta gaur, asteazkena da. Zuekin, lorik egiten ez duen gizona. Julen Goikoetxearro, egozo? Arratsaldeon. Eta zuekin, lo gutxi egiten duen gizona? Nuke, esango, desordutan igual, baino zazpi ordu beti, bai. Arratsaldeon gartxotu sailetona. Arratsaldeon. Eta ni goiuri ez izarandian hau zuen. Gaur egia esan, nahiko ondolo eginda. Espazioa eta denbora argiago ikusten dira. Hemen ditzen ditut ernesten somaditzak zelatan arrapatzeko zai. Hemen ibilitako bidea, zeharkatutako uneak argiago ikusten dira. Ba, esan bezala, ongi etorri bigarren kafera. Gaur gure irratsaio txiki politonek 578. saioa du, arratsaldeak 4:18, eta gu hementxe 3 gara, gure maite dutak elkarbanatzeko prest, baino txatean dagoeneko ere badaude. Eta maite dutekin, hasi aurretik, sarreran aipatu ez dugun efemeride bat. Gaurko egunez jaio baitzen Miren Narbaiza. Mize ez izenarekin ezaguna, une hauetan, eta bueno, Napoka hirian ibilitakoa, eta... Ikaski dizen nuenik, Miren. Abai? Bai, klasekide. Nik ere bai, unibertsitatean. Nola da posible? Itxaron. Maite ditut misterioak, igo musika. Honek zan edo, Julen eta Gartxot, zuek ere klasekide izan zinetela? Eta igual ez gera goatzen. Zuk kafetegian zenbat ordu pasatzen zen. Batzu bai. Ez niko gogan daukat, bueno, ikusentzun ikasi nuenik lehioan, eta Mirenekin, bai, igual aukerazko klase batzutan, bai, ez zegoen nire klase, baina aukerako batzutan topatu ginen, eta han egin genuen gaur egun ere mantentzen du laguntasuna, baina ez dakit. Baina zuketzen nuen ikasentzunezkoa ikasi, ez da? Ikasetaritza. Baina lehioan, ez da? Lehioan. Ba, igual hori izango zen, aukerazko... Ez dakit, argazki gintza, gidoi tekniko olako histori bat. Seguro. Bai, naiz irratian nola lan egin, bai, olako zerbait klase hori izan. Hala, agian noizbait kafetegian elkartopo egin duzue? Egian batek besteari kafea bota dio, gainera, eta... Seguro, baina. Propio.
Gainera, garaibateko, igual hori izan daiteke nere maite duta, beste zerbait prestatuta neukan, baina garaibateko EHUko kafeteri eder hori, ez dakit 5 edo 6 pixu bazituen, taberna beran eta pixu guztiak hor zera boten ziren. Maiak separatuta eta klasera ez joatea erabaki zuten hori ez beteta. Ni ez, ama. Justu bazkaltzera, Bai, hori da. Ama. Bueno, Miren Arbaizaren urtebetetze eguna aitzakiatzat hartuta, ernaltzen entzuten ari gara, eta hau izango da gure maite duten soinu banda. Julen, hasiko zarazu? Nik bi gauzatxo, aipatzeko maite duten tarte honetan. Batetik, gaur goizean, Ander Izagirre kazetariari entzun diodan hausnarketa bat, eta, bueno, aspaldi honetan desentetan aipatu dugun kontu bat, ez? Aldiriko trenen inguruko kontuarekin ari ziren, hainbat erabiltzaile, egunero erabiltzen duten hainbat pertsonek hartu dute parte, irrati bateko tertulia bat zen, eta hor ari ziren, nola, egunero erabiltzen dutenek, gauz txarrasko pairatu behar dituzten zerbitzuaren inguruan, urrutira joan gabe, iragan astean uste dut Donostia eta Grosa geltokien artean hor 2 orduan edo gontzirela, trenetik atera ezin da, eta bueno, askotan aipatu izan ditugun atzerapen eta zerbitzuak kentzea, eta horren inguruan aritu dira, jendea benetan asarre dago, eta gero Ander Izagirre kazetariare ere elkarrizketatu dute, eta berak, esaten zuen ez, aurrekoek esan duten guztiarekin bat egiten zuela, eta aparte, bota du ez, hauteskunde garaia den honetan, ikusi dituen hauteskunde programa edo promesa edo danak delako hoietan inorkestiola, eta Gipuzkoaren kasuan ari zen, Gipuzkoako batzar nagusi begirako kanpainari begira edo, inoren ahotan ez duela kontu hori entzun, eta berak esaten zuen, bere iritziz dela une honetan, Gipuzkoako probintzian dagoen arazo potoloenetako bat, eta deigarri egiten zaiola ez, promesa eta horrelakoak egiten diren garai hauetan, horri inork heldu nahi ez izatea, heltzeko ausardierik ez izatea, da bakoitzak jarri zaiola nahi dion abizena. Hori alde batetik, eta esan nahi dut Anderren hausnarketarekin bat egiten dut alera bat, Eta bestetik, maite ditut, nolabait ere, erresistentzia gune bezala deitzen ditudan, nik eta salduko dute. Nik biloa ditut eta Basaurin bizi dira. Zarrenak 7 urte ditu, eta pilotan jokatzea, eskupilotan jokatzea gustatzen zaio, afizioa dauka, baina Basaurin eta inguruan ez dago. Oso errotu egia eskupilotan jokatzeko ohitura edo afizioa, eta badago Basaurin pilota eskola bat, baina 7 urteko aur bere gelatik bera bakarrik joaten da, eta Basaurin bere adineko beste bat. Beraz, biak ibiltzen dira elkarrekin, entrenatzen eta horrela, eta Basauriko pilota eskolak antolatu du, horrein Udaberri buelta honetan, torneo edo txapelketa moduko bat. Eta iragan igandean jokatu zituzten partida batzuk, eta ikustera joan nintzen. Nola montatzen dute, esaten bi lagun bakarrik izan da, nola egiten dute, egunero elkarren aurka edo. Eta batzen dituzte ez, Basauriren inguruan dauden Arrigorriaga, Santurtzi, eta nire berai bezalako sateliteak, pilotan jokatzeko ofizioa duten gaztetxoak elkartzen dituzte, eta elkarren artean partidatxoak egiten dituzte, partida labur batzuk, bikoteak elkarren artean hasita eta horrela, eta erresistentzia ipatu dut, hortxe ez, badelako nolabait ere han oso minoritarioa den kirol bat, gazteen artean behintzat, eta gustatu zitzaidan pilotan ibiltzen diren, eta pilota eskolako aurroien gurasoen artean daukaten kuadrilla atxo edo taldetxo horretan daukaten giroa ez. Esate baterako partidak arratsaldeko 4:30 hasi ziren, eta nunbait frontoi hori Basauri inguruan edo gauetan gazteek botelloiak eta egiteko erabiltzen dutena, eta gurasoa beraiek frontoira sartu, erratzak eta fregonak hartu, eta frontoi guztia fregatzen eta aritu behar izan zuten, umeek pilotan jokatu ala izateko, eta beraz badago ez, erresistentzia modukoa esaten dutena, gutxi gara, baina kosta la kosta, umeek pilotan jokatu nahi badute, guk albidetuko diegu hori. Ze polilla. Gorkak dio, nire maite duta da, ea ostirala heltzen den elkarrizketa bikaina daukateta. Hernaniko alkate elkarrizketatuko dut, eta
Urrengoan, gartxot handia. Iepa! Ilargiko alkatia, Gorka. Ara. Eta zer magite du gartxot handia? Bueno, lehenik eta behin. Ilargia. Nik, ilargia. Eta esan manun hemen ere, azteko Gorkak asteazkenero hemen duen fideltasuna, Bai. nola ez? Baina hori oraintxe asmatutako eta sentitutako maite duta izan da, baina etxetik prestatuta ekarri dut. Nik baite dut, hau ere aipatu izan dugu uste eta abestiekin, baino badakizue jendeak lagunek, ezagunek, bikote, gurasoek, dena delakoek, baino badakizu norbaitek WhatsAppetik bialtzen dizunean hau irakurri ezazu. Ez, gomendio pertsonalizatuak. Hau da, izaten dirare taldea handiagoak, kuadrillara, eta gaina izpide izango da kuadrilla gaurko adibidea, baino batzutan jende askorekin konpartitzen diren horiek ere izaten dira, baino ni gomendio espezifiko eta zehatzetan ari naiz, ez? Goiuri entzun abestia zuri bialdu izan, edo Julen beste zer hau, eta ni gaur askotan jasotzen ditut, baina gaur oso artikulo interesgarri baten esteka jasoet, gainera bizitzan ez dakit burua ustez, baina emozio asko mugitu izan dizkidan afera baten inguruan, beraz maite dut hori jaso izan, eta maite dut orain pixkat aztertuko dut gainetik ze artikuloa gaurko berrian dago, kerezmanago, eta Itxaso Jauregik idatzi du, pixkat kuadrillaren inguruko ez dakit, alako analisi bat egiten, ez? Eta maite dut horrelako artikuloa jasotzea, eta doble maite dut da artikulu horretan, edo jasotzen duzun horretan, bat egiten duzunean, ez? Jasotako horrekin, eta oso interesgarria irutu zait Itxaso Jauregik kuadrillari buruz egin duen analisia, gomendatzen dizuet, askatu beharreko korapilloak deitzen da, eta orduan hor atzeman daiteke spoiler handirik gabe, aipatu dituela kuadrillak gauza on eta kohesionatzaile asko dituela, baino Euskal Herrian oso maila potentean bizi dugun fenomeno sozial eta emozional badela, eta horrek ere albo kalte izaten dituen askotan jendearen segurtasun eza, kuadrillatik kanpo edo kuadrillara kanpotik datozen elementu hoien isolatzea, eta iruditu zait oso radiografia sakona, Itxaso Jauregik egin duena, ulergarria eta berezia, beraz, hori da nire gaurko maite du doble. Ba, irakurriko dugu. Bezain zuria, azala sakona. Ba, nere maite duta da, azkar aurrera egin behar dugulako. Ba, atzo, poesia liburu batean topatu nuen pasarte bat. Esaten du, planifikazio estrategia. Lehenengo puntua. Puntu eta koma egoki darabilen norbait topatu. Bigarren urratsa, anomalia horretan serio fokuratu. Eta hirugarren urratsa, bortizki maitemindu. Horixe da plana. Eta iruditu zait zoragarria eta erabaki dudala horixe izango dela nire bizitzako plana. Beraz, puntu eta koma ondo erabiltzen badituzu idatzi mezutxoren bat. Puntu eta koma batekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Iepa entzuleok, ongi etorri doinuetatik haratago podcastaren atal berri honetara badakizue, astero hemen elkartzen garela, jendearen kantu kutxunak zeintzuk diren ezagutu, eta guen zergatiak ere, pixka bat arakatzeko. Beti errepikatzen dut astero emozionatuta ibiltzen naizela, izan ere ez da xamurra naiz ederra den ona ekarri nahi ditudan gonbidatuak zeintzuk diren erabaki eta kudeak eta guztia egitea, pozez egiten den arren. Eta horregatik, akaso, astero emozioz betetan nago, ez? Akaso beharko litzatekena baino pixka bat gehiago. Baina aste honetan, zinez emozioa benetakoa da, beti ala da, baina aste honetan inoiz baino gehiago. Izan ere, nire odola duen bat, da gaurko gonbidatua. Itzaletan zua, lehengusua dut, eta lehengusua izateaz gain beste gauz asko ere bai. Bide lagun esango nuke, bizitzaren ikuspuntu eta sentipen
askotan. Gertuko sentitzen dudan pertsona da ez lehengusu izanagatik, horrek askotan familiaren izenean dakarren automatismoagatik, baizik eta ez dakit giza maila batean oso modu ez dakit funtsean esango nuke asko konektatzen dudalako berarekin ez. Gainera programa honek arau txiki bat badu eta musikariak ez diren horiek ona ekartzea gomendatzen didate. Baina salbuespen txiki bat egingo dut, zen Aitzol musikaria bada, haundia gainera, eta ibilbide luzea duena. Baina nik ona ekarri nahi izan du salbuespen gisa, askotan musikari baino gehiago ere sentitzen dudalako Aitzol, musikaren aferan. Bere sentitzeko modua, bere bidearen pertzepzioa, ez, ekitearen balioa, ez, irutzen zait bere identidadearen oso ez dakit, zati garrantzitsua dela musika eta honek transmititzen dituen indar guzti horiek. Eta horregatik interesgarria irutu zait bai niretzat eta bai zuentzat, entzuleok, Itzaletan Suaren kantu kuttunak zeintzuk diren ezagutzea beraz. Berandutu baino lehen entzungo dugu Itzaletan Suak telefonoaren bestaldean zer gomendatu nahi izan digun. Haupa, kaixo. Bueno, ni Itzaletan Sua nauzue. 1980an sortutako musika artisau bat, Donostian sortua. Gaur egun bizileku eta base moduan Baxe Nafarroa eta Gipuzkoa ditut, eta jokaleku moduan berriz normalki Euskal Herria, eta aldeten guztitan gustoko dut ere gure mugetatik kanpoa mugitzen dian tendentziak eta eszenak ezagutzea jutea. Euskal Herrian sortutako musika artisau bat, hemengo kultur sorkuntza eta folkloretik abiatutako musika bide bat eaman duna edo garatu duna, pandero eta trikitixeekin hasita, eta gero modu autodidakta batean bateria, gitarra, eta gaur egun gailu elektroniko bidez musika egiteko gaitasunak hartua, beraz hemendik jasotako ondaretik eta egungo tendentzietara eta egungo munduan egiten diren soinu desberdinekin interesatuta dagoen musika artisau bat. Beraz, 4 kantatan zerbait azaltzeko proposamen hau egin daut, Gartxotek, eta saiatuko naiz urteak 4 urtaro diturez, nere bizitzako 4 urtaroak 4 kantu bidez, nola deskribatzen saiatuko naiz urtaro bakoitzean, urtzaroan, nerabezaro eta posnerabezaroan, gero nerabezaro eta posnerabezaro osteko aroan, 3. eta 4. izango litzake gaur egungo aroa. Beraz, haurtzaroari dagokionez eta lehenengo kanta bezala, aukeratu dut Jokin eta Josuren Maiteari deitzen den kantua. Kantua honek nolabait ekartzen dit gogora sortu nintzen momentutik eta oroitzapena dauzkate lehenengo momentutik, pixkat kontzientzia kritikoa izan arte nire inguruan sentitu nun musikaltasuna, ez? Hasi etxetik, ama eta aitaen partetik, jarraitu momentuko girotik, momentuan kalean, irratian, beste familia artekoen etxean, girotxoan nabaitzen zen musika inguru hori. Eta zergatik kanta hau, kanta honek ekartzen ditelako batetik oinarrietako batez, gure lurraen ganako atxikimendua, euskara, ekartzen daut ere orduko txikitako topaketa familiar eta dana delakoetan egoten zen musika giro hori, giro politikoa ere, lehenengo iratzartze bat, lehenengo
zer naiz, ez, galdera hoien erantzun bat musikan bitartez, ez, lehenengo errelatoak eta lehenengo kontakizunak ondo barnebiltzen ditun kanta dela iruditzen zait. Euskaldun baratzean jaio zinan lore, garbi eta usaintzu, la rosa dotore. Xoriak kanta dizu amaika amore, besarkatutzen zaitu aizepelak ere, zaitut katigua lotzen hauan sare. Zaitut bihotzaren erdiko atala, jakin ezazu gogoz maite zaitudala. Zeure taupaden hotsa nik daroa dala, eta nere bizia zugandagoala, biok bat izateko jaioak gerala. Maite behar geubiok bakarrik, egoismoa inoiz ez emon indarrik. Ez dugu aztu behar herriko negarrik, da ezen zuregik anaien didarrik, gugan dugun artean maitasun sugarrik. Hortxe Itzaletan Suaren lehen kantu kutxuna maiteari. Eraman nau ni ere aurkezpenean aipatzen zuen iraganeko ez dakit txoko horietara, ez? Oroitzapen eder horietara. Aipatu du Itzaletan Suak jaso zuela etxean, ez? Txikitatik ondare edo ez dakit nola daitu eredu hori, nik ere bai. Sentitzen dute indar hori, ez? Txikitatik jaso dugula etxean, musikan asko entzutearen eta ez dakit garai bat musika horri lotzearen edertasun hori, ez? Eta milaka dira bestiak, kantuak, artistak, taldeak, bakoitzak berea izango du arrazoi batengatik edo bestearengatik, baina ez dakit, niretzako ere oso kutxunak dira garai haietara eramaten hauten doinuak, beraz, eskerrik asko Itzaletan Sua hemendik zure lehen kantu kutxunarekin, iraganeko txoko eder horretara bidaiatzeko aukera mategatik. Entzungo dugu bigarren kantu kutxun gixan zein aukeratu duen. Behin nerabezaro eta post nerabezaroa gogoratzen hasita tarte luzea da. Eta tarte luze hortan gauza asko ikasteko momentua tokatzen da, ez? Eta, nik aukeratu dut bigarren kanta bezala, Ismael Serranoen Jabez, deitzen dan kantua, hainbat arrazoiengatik, batetik estetika, soinu estetikaren gatik,
gitarra klasikoaren presentziagatik eta hori nire bizitzan eta nire musikaltasunean garrantzitsua izan zen, ez? Beti hanik ikasteko neukan musika tresna bat eta ikasteko gogoan neukan zerbait erabaki eta ikastea, ez? Aurreko aroan, trikitixa eta panderoan, familia, giro, erromerietan eta olakoetan ibilita asko jasotakoan nintzen, ja. Eta etapa hontan bizitu nun, bai kontzientzia hartzea, bizitzaren gogorra ikusten hastea, bizitzaren ederra ere, lehenengo etapa hortan jasotako maitasun guzti horren praktikan jartzea, ez? Eta kanta honek iruditzen zait hainbat faktore jartzen ditula mahai gainean ere, kritikotasuna, norbere buruari fidela izatea, zakit, kanta honek ekartzen dit, garai hortako esan dezagun 14, 28, 30 urte arteko, 16 urte horietako soinu bandaren olako laburpen txiki moduko bat. Ya ves, a veces me canso de ser hombre y también me agota escuchar que todo va bien y ver tristes hombres mirando al sur y no existir si no me miras tú. Ya ves, a veces me canso de perderte y saber que estamos solos y no va a volver, que para darme la razón de no verte tendida en mi colchón. Y mientras tanto estrépito de andamios, bateras y naufragios desvela nuestro sueño. Y mientras tanto, si hoy se cae La Habana, el día de mañana, ¿quién será nuestro dueño? Así yo canto para recordar que sigues a mi lado, que aún sueñas despierta, porque así vencemos el cansancio. Así yo canto para recordar que aún seguimos vivos. Si no ves más allá de tu horizonte, estaremos perdidos. Ya ves, a veces me canso de ser libre, para venderme y caer muerto donde mi libertad prefiera, siempre al otro lado de tu frontera. Ya ves, a veces me canso de mí, de no tener valor para buscarte y cometer todo delito que este amor exija. Quieta ahí tus labios o la vida. Y mientras tanto, estrépito de andamios, bateras y naufragios desvela nuestro sueño. Y mientras tanto, si arde la candona, si Marcos abandona,
¿quién será nuestro dueño? Así yo canto para recordar que sigues a mi lado, que aún sueñas despierta, porque así vencemos el cansancio. Así yo canto para recordar que aún seguimos vivos. Si no ves más allá de tu horizonte, estaremos perdidos. Bueno, zer esan Ismael Serranori buruz ez, aski ezaguna da. Nik pertsonalki arrebaren bitartez ezagutu nuen, okerrez banago, arreba gitarra jotzen hasi zen oso gaztetan, eta 4 urte gutxiago izanik jasotzen nuen. Nire arrebaren ez dakit eragin hori ez, eta gogoan daukat Ismael Serrano gainera, garai batean izugarrizko sona zuen kantautore gisa ez da, eta gainera esango nuke oso estilo ez dakit berezkoan, ez? Ez dakit dola esan, baino ez nuke balada esango, baino bai, kantu goxo eta ez dakit unkigarriak direla, esango nuke Ismael Serranoren zat oikoenak. Edo nik behintzat ala barneratu duan artista bada. Beraz, eskarrik asko, itzaletan zua bigarren kantu kutxun honengatik ere, eta entzungo dugu 3. kantu kutxun gisa zein aukeratu du. Eta hori eta gero, 3. kanta bezala aukeratu dut, Pascal Irigoyen, Maxina Fartarraen, eta Konsumo Orkestaren, Indiferentzia kantua. Oain nahi nintzen pentsatzen, badauka beste izen bat aurretik, da, hoi da. Oihartzunik gabeko oihuak indiferentzia. 3. kanta hau, eta gaur egun nahon momentua, eta aurreko momentuan arteko musika momentu bat aukeratzekotan, ze hainbeste gauza ondia tartean, Arramazkaen kanta bat aukeratzen alnuke, edo Berri Txarraken aire bat. Tarte hortan kontrabandan aritu naiz bateria jotzen, gero Nizuritasuneri, Odeiren etapa ere pasadet, itzaletan sua bihurtu nintzen, eta gehien bat musika tresna eta gailu elektronikoekin eta draman beisa bezalako estiloetan enfokatu naiz. Eta batez ere ikusten dut dala behin bizitzako idealizazioa eta ikasketa prozesu hori pasa eta pixka praktikan jarrita gero ikusten dezun errealismo hori eta salbesekin pueda hori ez, zuk egin behar dezu edo bestela ez dago jeuz. Eta iruditzen zaut kanta honek daukan argitasun eta iluntasuna gera berean perfektua dela gau kanta hau iruditzen zait kanta borobil bat. Eta aro hortan gertatutako guztia ez, Baxena Farroa ezagutu eta honat bizitzea etorri, aspalditik egin genuen Topo Pascal eta inguruan ibiltzen zian musikariek, baina bai, iruditzen zait kanta egokia izaten aldala. Izugarrizko kanta egokia da, itzaletan zuak aukeratu duena, Pascal Irigoyenen unibertso eta emaria aztertzeko. Tamalez ez dute interneten aurkitu abesti hori, eta Neguaren Baltsa izeneko beste bat jarriko dut. Baina jakin dezala entzuleak, Pascal Irigoyen 1000 saltsa talde eta proiektutan dabien musikari izugarri eta pertsona erra dela, eta itzaletan zuak aipatzen zuen proiektuaz gain, beste asko ere egin ditu beraz, Neguaren Baltsa entzuten dugun bitartean, edo ostean, egio zure kasu Pascal Irigoyen handiari.
bidalirik aintzina doa da bere mina Eta bidaia hau eta geho, iruditzen zait kanta horrek adierazten dula hain ondo, ez? Ze azten zeanean behiratzen atzea bizitzan eta zure bizitzan zean egon dian kanta berezi horiek, ez? Harakatzen zeren arabera, ez? Aukeratzen dituzu. Eta, iruditzen zait Paskalek asmatzen dula, ez? Bere musikaltasunak barne biltzen dula. Hasieran esan deten Euskal Herritik abiatu, txikitasunetik abiatu, tekstu inguruak zerbait handia bizitzera eraman, gero handitasun horrek ere bere neurria dula ikusi, egoera berriei egokitu, eta berriz txikitasunetik abiatu behar, eta iruditzen zait kanta horrek ematen hauela gaur egungo arora, eta laugarren kanta bezala aukeratu deten hau, Perfect Manden bikotearen Oscillation kantua. Eta hau da pixkat, hasieran esaten hortatik tiraka, Euskal Herritik abiatuta, baina mundura begira, ez? Eta Manchesterren bizidian bikote honek, Jeb eta Aislinek, pandemian zehar ezagutu nitun, eta hor kokatzen dut nire gaur egungo momentu vitala, ez? 53 urte betetzear, azkenengo urte hauek eta hamarkada hauetan egon dian fenomeno berri guzi horiek denok bezala iresten eta haietara egokitzen, ulertu nahiean beti ere, kuriostasunez beteta beti ere, eta draman beisaekin lortu deten idilio eta harreman ontatik tiraka, azken aire bezala utziko dizuet hau. Eskertu ematen dia zuen aukera hau nere aukerak eta zuen ganatzeko, eta gustokoa izango zitzaizuelakoan. Jaso ezazue besarkada bat Naiz Irratiko dantzule guziek.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta arratsaldeko 5 direnez, bagoaz Naiz Irratiko estudio zentraletara azken ordua ezagutzera. Arratsaldeon Xabier Kreuet. Arratsaldeon, Goiuri, arratsaldeon entzule. Gaurko podcasteko nazioartera goaz. Vladimir Putin dronekin hiltzen saiatzea egotzi dio Errusiako gobernuak Ukrainakoari antzadanez, Putinek Kremlinean duen bulegoa erasotzea zen helburua errusiarrek diotenez. Ukrainak halako erasorik gezurtatu du. Bien bitartean, bi armadak mugimendu esanguratsuak egin dituzte azken orduetan iragarritako kontraerasoaldiaren zain, Ukrainak gogor bombardatu du Errusiaren erretaguardia hauek gauza bera egin dute Gerson hiriaren aurka bereziki. Beste hildo batetik, San Sebastian egunaren bezperan etxera leloarekin pankarta bat Konstituzio plazan jartzen saiatzeagatik 750 euroko isuna jasoko dute Joseba eta Einaut Alvarezek. Isunaz gain, bide penaletik epaiketa izateko arriskua dute. Hilaren 18an, epailaren aurrean, deklaratzera dituzte. Donostiako udala eta udaltzaingoa izan dira prozedura ireki dutenak, desorden publikoak, erresistentzia eta lesioak leporatuz. Joseba Alvarezek naizi azaldu dionez, urtero bezala Konstituzio plazaren erdian pankarta bat paratzeko asmoa zuten teilatutik teilatura eskegita. Aurten etxera leloa eta ikurraren pankarta zen. Beste urte batzuetan presoen aldeko aldarrikapenak edo libre dinamikaren ikurra jarri izan dituzte inolako arazorik gabe. Alvarezek nabarmendu duenez, ezen inolako erasorik ezkolperik izan, soilik bi aldeek pankartari tiraka eta zehaztu du, eztabaida amaitu zela udaltzan batek soka laban moduko batekin moztu zuenean. Eta trafikora joan aurretik nabarituko zenuten barkatu azkenaldiko bero bolada hau. Nafarroak bizi duen lehortearen gakoak eskaini dizkigu Peio Oria AMTko Nafarroako ordezkariak. Apirila lehorra izan dela nabarmendu du meteorologoak. Zalantzarik gabe, apirila oso hilabete lehorra bezala geratu da Nafarroan, Euskal Autonomia Erkidegoan ere bai. Esate baterako, Nafarroan dauden Ebroko arroaren tokitan, apirilean bakarrik euri kopuru normalaren erdia registratu egin da, batez besteko balioa hartzen baldin bada, Tuterako herriberan adibidez egoera larriagoa da, eta portzentai hori txikiagoa atera zaigu. Honen bestez, hurrengo asteetarako lehortea eta ohi baino temperatura altuagoak egongo dira aurreikusiak. Horiak dio aurreikuspenak txarrak izango direla. Tamalez, aste honetan eta datorren asteari begira berriro ere, bolada lehorraz hitz egin behar dugu. Gutxienez Nafarroan dagoen Mediterraneoko partean, eta tenpurari dagokionez, ereduek behin eta berriz errepikatzen dute temperaturak balio normala baino. Euskal errepideetara joko dugu orain, izan ere AP8an, Amore bietan, 88. kilometroan ibilgailu bat zutan jarri delako eta bi errei itxi direlako. Eta besterik gabe Goiuri arratsaldeko 6etan izango gara zurekin bueltan entzule, informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte. Eskerrik asko Xabier Kreuet, guk aurrera egin behar dugu, istorio bitxi bat kontatu behar dizuegu eta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Mila 1908ko maiatzaren 3an, Elizondo herrian neskatila bat jaio zen. Bitxori izena jarri zioten, baina urte batzuk geroago, Pepita izenez aurkeztuko zuen bere burua. Pepita Etxano edo Bitxori Etxeberria alaba sarearen sortzaileetako bat izan zen. 1937tik 1940 bitartean, espioitza sare horrek isilpeko informazioa helarazi zuen kartzelan eta Eusko Jaurlaritzaren artean. Garai hartan, diktadura frankistaren ondorioz, erbesteran zegoen eta.
Beste emakume batzuekin batera, presoi janaria eta botikak ematea arduratzen ziren. Eta Francoren erregimenari buruzko informazioi esker, atxiloketak eta exekuzioak eragoztea lortu zuten. Izan ere, sarearen lana etzen mugatu preso antifrankistekin elkartasunezko jardueretara, auzi militarri buruzko informazio ere bildu zuten. Hala nola, armada frankistaren dibizioen osaera zehatza, Kondor legioari buruzko informazio zehatza, Mendebaldeko Pirinioetako gotorlekoi buruzko ikerketa xeak, tropen mugimenduak, Kantauriko portuetako itsasotzien sarrerak eta irteerak besteren artean. Sare horren barruan, 4 emakumeek berebiziko garrantzia izan zuten. Itziar Mujika eta Delia Lauroba Gipuzkoarrak, Tere Berdes Bizkaitarrak eta nola ez, Bittori Etxeberria Naparrak. Elizondarrak eman zituen espioitza sare zibil bat antolatzeko lehen urratsak. Honela laburbildu zuen Bittorik bere jarduna. Nire ustez, emakumeak etxetik kanpoko gaietan parte har dezake, bere feminitateari kalterik egin gabe. Red Alaba 1940an bertan bera geratu zen. Armada nazia Parisen sartu eta Gestapoa Eusko Jaurlaritzaren egoitzan sartu zenean. Bertan, Eusko Jaurlaritzak bildutako sareari buruzko dokumentazioa aurkitu eta Espainiako gobernuari helarazi zioten. Dokumentuetan klabeko izenak agertzen ziren arren, une horretarako poliziak nahikoa informazioa zuen sareko parte hartzaileak identifikatu eta atxilotzeko. Bittori izan zen lehen atxilotua, 1940ko abenduaren 20an. Eta etzen guztiz aske geratu, 1947 arte. Hala ere, kartzelantzera, berak sortutakoa beste aldetik ezagutzeko aukera izan zuen. Sarean parte hartu zuen emakumeek Madrilgo Las Ventaseko espetxera iristen ziren Bittoriri janaria, botikak eta arropa eramatera. Eta horrela, mezuak helarazial izan zizkien senidei. Eta guk gaur Bittori Etxeberria jaiotako eguna dela eta berari omenaldi txiki hau egin nahi izan diogu, baina aurrera egin behar dugu, ze segituan pasatzen zaizkigu minutuak hemen irratsaio honetan. Gramofonoa, Estitxu Pinatxorekin. Ire aitaren eriotzari. Oiartzungo semea, Xavier Lete, gazte hasi zen idazten, Zeruko Argian kolaboratzen laister, eta euskal kantagitza berriko partaiden nagusienetako bat izan zen, beranduago bere emaztea izango zen Lourdes Iriondorekin batera bertzeak bertze. Ez tokamairu taldea martxan jarri eta hizkuntzaren eta herri kontzientziaren errekuperazioaren alde egin zuten. 1978an argitaratuzun Letek bere lehen poemategia, eta 2009an egunsentiaren esku izoztuak bere azken poesia liburuagatik Euskadi literatura saria eman zioten. Eta 2010an ohorezko euskaltzain izendatu. Bino tamalez urte hartan berean zendu zen, abenduan Xavier Lete. Naiko unan, Beatriz, poeta baten bertsoz, ire gaztetasuna, ispiluan mirestu, nahiko unan, gaur ere, bizitzaren kalizan, ardo gorriz beterik, gozamenetan ustu. Jada entzungai duzue Gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Si nunca es tarde, ¿qué más da? Y
Berriz hastea betidanik egin behar izan dugun zerbait da. 3, 13, 23, edo eta 33 urterekin ere bai. Bueno, batzuk 36rekin ere bai egiten dugu. Elkarrekin gaudenean, zein bakardadean, estribillo tristeek janzten dizkigute egunak. Baita hemenka jaiotzen diren argiek ere. Eider Saez dugu gaur gurean, eta nolabait esan zigun berak ere itxoiteko. Bakarkako bideari helduko ziola urte luzez talde dinamika batean egon ostean. Lazkaoko abeslariak Eider izenpeko proiektu pertsonala abiatu du. 6 abestiko loratzen lehen EPA aurkeztuta. Voy caminando en la ciudad, las hojas caen mirando al mar. Yo me pregunto cómo estás, si has encontrado tu lugar. Emozioak, melodia itxaskor bezain kolorez betetako pop doinuak, eta esango nuke emozio ezberdinen baratze eder bat. Gurean dugu gaur Eider, ongi etorri, eta eskerrik asko gurekin kafe hartzeko gonbita onartzeagatik. Eskerrik asko zuei, kaixo. Ez dizugu kafea, eskaini kafea nahi dezu? Ez, eskerrik asko. Neri ez diazu eskaini, eta 3 bat hartuko nuke gaur. 2 nahi hartuet. Zuri eskaini egin bertzaizu? Ez duzu etxe hau ezagutzen nahikoa, zuk kafea zure kabuz hartzeko? Bai, arrazoia dakazu. Lotxagabea. Bueno, helduko diogu elkarrizketari, berriz ere ongi etorri Eider. Lehenengo aldera botako dizut, nola kudeatzen da bakarkako lehen lan batek bere baitan hartzen duen emozio guztia, nola zaude? Ondo nago, ja urduritasunek eta pasata egia esan, lehenengo, sarrera oso politxe asko goztu. Bai, hunkitu nago. Ondo, egia esan hasiera nahiko urduri ekin nion proiektu honi ez. Lan guztia itzaletan bestera egin dugu, nik nion inorri esan pixkatontan milela ez. Abestik sortzen hasi nintzen hola besterik gabe, betiko jendekin juntatuta, eta ez da nahi jende jakitea edo, porque esaten hon, aberra hon noa juten dan, edo nun bukatzen duen ez. Eta orduan egia esan prozesutaz asko disfrutatu ez, baina bai egia da gero urduritasunek etorri zaizkitela behin hori publiko iteakon ez, edo behin ja plazaratzeakon. Zazkenen hori proiektu pertsonal bat da, baina arte talde baten egon ez, bes moduko baten edo, eta azkenen zure beldur eta zure emozio eta guztiak azaleratzea, bada nola zure ahulgune baita erakustea ez, eta nik uste ez gaudela oso ohituta hortara. Orduan, hasieran urdurinean, baina bain ja guztua, ja kanpon dago eta jazta, pakea. Bai, beti aipatzen da ez, azkenean jendeak akaso orain kaleratu berri dezun loratzen hortako 6 abestiak entzuten ditu ez, eta hor ez dakitzen bat izango diren, 24 minutu, baina hor atzean hori dena ontzeko prozesu handi bat izaten da, eta ez bakarik praktikoa besteak egiten baizik eta aipatu dezun prozesu emozional hori ere bai. Sentitu dezu lan handia izango zen, ziur nago. Sentitu dezu momentu batean, ez dakit nola esaten den, baino gain hartu dizula egoerak, edo presio hori bilakatu dezu, ez dakit nola esan, ahulgune bai, baino mugatu zaitu zerbaitetan, edo nola eman diozu buelta horrek? Egia esan, hasiera baten erabakin unein ja, honekin aurreagoaz eta inbar dugu zerbait kaleratzeko moduko edo, hor, zentzu handi baten ez nun ez erresan ez tari, osan, bakarretzekiten nire familik eta nire lagunek, pixkat presio hortatik iesin nahi hortan, ez? Zesaten hon, karo, bain hemen jendea enteratzen baldin bada edo, bakoitzak ingo ditu bere pelikulak, eta ez nun hortan sartu nahi, ez ordu nahi nun zerbait, benetan, nahi aztea permitituko zitena, ez? Ze azkenen, esan dezun bezala da baratze bat, emozio askona, eta estilo, soinu asko jorratzen die, eta pixkat ez naiz ezertara mugatu, eta hoi intenzionala izan da, ez? Esan nun, hau inbardet, oain da momentue, eta inbardet nire era, eta nahi eten bezala, eta, gero jende gustatzen bat zaio, perfecto, baina ni guztua geratu, eta pixkat esperimentatu, eta musikalki hazi zentzu hortan, ez? Eta, nik uste temaitzen hori notatzen dela pixkat danetik nahi izan detela, eta hoxe, baina presio aldetik saiatu naiz iesiten. Egia da batzutan ja behin, ez, zu gaina baita jakingo duzu. Behin kalen zehola ja, bai notatzezu beste presio moduko bat, ez? Karo, jendena da, iritzik daude eta baina sortze prozesu mentza saiatu naiz presio hori gainen ez hartzen mentzat. Beira ze bitxia iruditzen zait, ze jende askori kontrakoa gertatuko zaio, hau da, prozesua lasai bizi, eta diskoa jendartera ateratzekoan, orduan urduri jarri, bestekin elkarbanatzeko, eta zuri aldiz kontrakoa, orain lasaiago hasieran baino.
Bai, oain lasaiago ja behin atera dela. Baina, hori, nik uste prozesu baitaren nahiko lasai neola, eta gero izan zela presio hori notatzeko momentun, ja kale atera bartzanen, eta ja esan behar nunen, beida, pues, hau iten ibili naiz urte hontan, lehenengo abesti ateratzen da, eta gogoratzen naiz, nire ezpai bideoiamada bat indiola, esateko, Ibone, besez, esaiozu publikatzeko ze bestela, osea, gordetzitugu abesti hauek kajoi baten, eta hor txegeiten die. Ordu, momentu hori gogoratzen da, bereziki hola, beldur paralizante hori sartzen zaizun momentu hori bestela. Baina bestela guan ja hobeto. Jo, justo galdetu behar dizun momentu baten inguruan, zen ni oso, nola esaten da, simil zalea naiz. Eta hemen galdetu izan dien norbait ere bai, ona etortzeko trena itzaki bezala hartuta, zuk proiektua pertsonala abiatu nahi zenula, sentitu zenun lehenengo momentua Donostiko geltokia balitz, eta gaurko eguna Brinkolako azken parada izango balitz, galdetu nahi nizun Tolosako geltokia, oda erdiguneko zerbait, momentu hori ez, hasierako ideatik gauzatzeraino, erdian, aipatu dezu arrebarikin eukizunen momentu, bueno, hori ez dakite, iluna o deskarrilamentu iako bade, baino, eta momentu ona, hau da, Tolosakoa izango balitz, eukidezu bide honetan, ulertzen diazu, ez? Aurrera jarraitzeko argitasun edo bultzada oso puntual bat sentiarazi izun momentu bat, kantu bat, norbaiten besarkada bat, edo hitz batzuk, edo zer izan daiteke, edo zure baitan sentitutako zerbait. Egon da? Bai, egon da, eta batzuk egon dia, adibidez, Madriden egon ginen grabatzen EPA, eta gogoratzen dut estudioko egun bat, egon ginela estudion, goizeko ordu txikik arte, bai esaten on joan, eske pozik, nago, nekauta, baino pozik, eta orduan konturatzen zabenetan, iten nahi nahizen honek, betetzen dit, ez, aiga hemen abesti bati 50.000 buelta ematen, 10.000 aldiz gauza grabatzen, baino pozik nago, eta gustoa nago, eta hori bai izan zen reafirmazioa bezala, bide honetik goaz. Bai, azkenean aipatu dituzun autopresio eta osterako presio guztiek ere merezi dutela, ez? Bueno, Madrid izango da orduan zuretzat, gure Tolosako geltokia. Dena den ez dakit, une honetan, Brinkola eta Irun arteko tren zerbitzua zerbaiten adibide jartzeko gauzerik egokien ote den, Abesti 50.000 buelta emateko denbora esan du hemen ere bai, Donostia di Tolosara bitartean, disko egin daitezke. Tren asko ez bezala, iderren diskoa behintzat, aipatu zuen orduan iritsi da, ez? Anuntziatu zuen egunean kaleratu. Beraz, pozi gaude. Bueno, posten naiz. Eta, adibidez, estilora baino gehiago, naiz oso, nola esan, estiloak definitzen dituzten hitzen zalea, nahiago zure gandik entzun, zer zenuen argi erakutsi nahi zenuela musika aldetik, geno aipatu dezu esperimentazioa, ez, eta mugak ez jartze hori, baino, ez dakit, bai tematikan, bai sonikoki edo soinuaren inguruan, zenuen argi zenuen zerbait, hau da, esperimentazioa gero Madrileko estudioan aterako ziren espero etzen dituen gauza asko, baina bazeneukan Eiderren musika definituko zuen elementuren bat argi sonikoa edo emozioena edo... Bai, nik argi neuken abesti hauek nahi nula nerek izatea, ez? Nik idatzitako eta baita nere bizitzataz edo hitzeiten zutenak, ez? Ze azkenen hori, beste proiektu batetik nator, eta azkenen proiektu hortan 5 pertsona gaunden, eta azkenen ez daukezu eskumena ez da gauza asko iteko, ze talde bat da, ez? Eta orduan argi neuken behin nere proiektua biarazi behar nula, izan martxala benetan nere proiektu, eta zerbait nik sortutakoa, ez? Eta noski beti, bestia bukatutako neo beti eskatzen nun iritzi edo, hau nola ikusten duzu, edo hemen zesartuko zenuke, edo soinua hau nahi dut, baina ez dauket argi hau dan benetan, ez zeraetekin probatu ezakegun, ez? Baina niretzako oso garrantzitsu ezan, prozesu guztin zehar oso presenteotea, eta izatea benetan zerbait nerea, ez? Nigandik ateratakoa. Eta soinu aldetik ez nukan ezer garbi. Banekin, idazten nintzen abestik, hartzen nien zantzu pixka popa ziela, ez? Nik ere pop asko entzuten detelako, baina soinu aldetik abesti bakoitzai eskaini nahi nion bere gauza, eta horreko izle batekin lan indet, Jimbokin, eta esan oso aberasgarri izan da, ze, nik hemen, nik ekoizpenen, ez naiz, ez dauket kriston jakindurie, orduan saiatzen nintzen etxen,
hori bai, Jon Antzakin dela, guain proiektu hontan da bien gitarrista, saiatzen ginen nola baiteko soinu nahi genitunak aurkitzen, baina gero egia da ekoizlen figura oso garrantzitsua izan dela, hoiek ja, maila profesional baten edo, iteko. Justo hori zen urrengo galdera, produkzio aldetik galdetu nahi nizun, zen kreditoetan, eta bueno, nire Sherlock Holmes lanak egin ditu, gaurko elkarrizketa hau prestatzeko, eta hori zen batzuk, taldeki da aipatu duzu, Jimbo esan dezune, zei zen guapa? Jimbo. Olako ez izen bat behar denik, gartxot. Gartxot ez daizu, gartxot bada. Nire izena da, baina hola, Jimbo. Baina gartxotzea, ze arroio Beyoncé, Madonna edo Cher, osea, gartxot. Tal cual. Vale, gartxotze, holako zerbait Beyoncé. Bueno, bazen, desbiatu inga, produkzio aldetik interesa daukat, eta ipatu izkizuan izen hoiei begira, orain esan dezu, baina pixkat sakontzea nahi nuke, pentsatu nahi, etxean egingo zenituela abestien, nola esaten da, maketak, zirriborroak, edo lehen zantzu horiek, okurrituko zitzaizkizula soinu batzu, gero aldatu direnak, baina nola, nundago, zen nik lagunekin eta lan egin dut, baina horrela produktore edo aipatu dezun horretara dagoen norbaitekin inorez, eta interes asko sortzen dit nola den lan prozesu hori, ez? Hau da, aipatu dezu pixkat, eta ni ere ibiltzen ez WhatsAppean gauzak bidali, eta hau zeiruitzen, eta zea, baina hor ja da, bueno, profesionala, produkziora dedikatzen dira, produktora dira, eta nola izaten da prozesu hori, noiz hasten da, noiz ematen da bukatutzat, inoiz, nola izaten da? Ia inoiz. Export, nola izaten da, Export 17 eta hola, ez? 17. numeroa daukanean mezklak, eta nola izaten da hori? Egia esan, ni hasieran urdurinean, ze modu ontara ere neuken inoiz lan inda, ez? Osa, hola, kanpoko ekoizle batekin, ez? Osa, hortara dedikatzen dan pertsona batekin. Baina egia esan, suerte asko ukidet, Jimbok ulertzen indula, eta seitun harrapatu zola, ni pixka bat zer nahi nunin, eta oso jatorra da tipoa, osea, eta nik uste dut horrek asko laguntzen dula, eta batez ere, errespetatu ditula nire baldintzak oso gaizki sonatzen du baino, osea, ez dola sartu nahi izan zerbait nik komoda sentitzen ez nintzenakin, edo, eta hori nire ustez oso garrantzitsue da. Zure izatea, Hori da. Eta bueno, prozesue hasi izan, juginen Madridea, pixka bat, estudioa ezagutza, bueno, Madriden grabatu genuen, de hecho, beak bertan iten zolako lana, bertako estudio baten. Eta, erabakin unen beakin lanin barnula, ekoizpen aldetik eta esan zeten, zeba ezate Madrida etortzen, justu estudio baten nabil lanen, eta egun batzu pasatzen dituzu hemen, eta esan, pasada bat da. Osea, ni urduri jo nintzen hasiera baten, baino, gero han jartzezea, kanpon zeukaten hori lasaioteko zebat, eta bestik beste modu batea lantzen dituzu ez. Ez dakit, baita eguraldi hona iten zuen ikuste dut horre baita iten dola ez, kanponeteko. Oso importantea bai. Bai, eta lehenengo aldiz guginen, nola, primer kontakto bezala egiteko, ezagutu genuen estudioa eta bar, eta gero ja, bigarrengo aldiz guginen landu genitun abestik, batez ere akustikon, ez? Beti esaten da, abesti batek akustikon funtzionatzen baldin badago, gero ere, beti ere, erresago dala funtzionatzea gauza sartzen dizkiozunen, ez? Zer bestela ez gauza sartzen, eta da alrebesitu nahi zela gauzak. Orduan, bigarren bisita baten guginen hori, akustikoki lantzea, eta strukturak eta ondo definitzea, eta pixkat behak ja, landuta zeuzken soinu batzuk pixkat ikuste zitunak abesti bakoitzanak, eta erakutsi zikiten eta hola. Nik aurretik playlist bat pasanion pixkat inspirazio iturriztien abestikin eta. Galdetuko dizut playlist horren inguruen. Eta gero ja azkeneko bisita baten juginen ja grabatzea. Eta egon ginenan aste bete, eta grabatu genuen bertako musikarikin, eta esan hori izan zen pasada bat, zenoski, grabatzen ari zanen baita ere, beti sortzen die, hau aldatuko nuke, edo hau ez guztiz ondo ikusten, eta baina oso ambiente hona zeon, estudioko guztik zeuden oso, ez dakit gogokin baita ere ez. Motibatuta. Eta nik uste horrek asko laguntzen dola, bai grabatzen ari zaren, eta baita ere, ez azkenean estudio honek luzek die, eta luze juten die, eta nik esango nuke oso esperientzia berazgarria dela Gartxot. Noiz aitala ez du proba, osea, probatza gatikola. Aurten, iteten, baina bai, ados nago, nik uste beste maila batean bizi izan detela, nola ez, jende asko lagundu dit, nik enautekin grabatzen normalan, eta egiten dugu produkzio pixkat, baina ez dakit, irutzen da zure prozesua askoz zabalagoa dela, eta askoz ez dakit ertz gehiago dituela, eta bai, inbidia sanoa
Horrengo gonbidauko zaitut, ja, hola. Bai, gonbidatu, jungo gara. Bai, falta zitzaiona. Kantable bat, ja, beste talde bat. Eider, no me líes, no me líes. Gero hemendik alde egingo du, eta ea nork prestatzen dituen sarreratxo politxoiek. Egia da. Kulpa jakingo du hori dut, Eiderri. Eiderrek eman zion lehenengo pista, beraz. Ai, ama. Bai. Besti bat, igual, Oida. Bai, eski beti demora joaten zait. Nahi nun txistea, Julenek esan dulako Eiderrek eman zion lehenengo pista, eta horrekin pista eta lehenengo abestia, eta baina ez diazutze. Gogorra doa eguna. Markatu. Bai, importaz bazaizu lehenengo abestia entzuko dugu, esango iguzu zein izango den eta pixka bat iruxetasun eman abestian inguruan. Lehenengo abestia joko etena 23 izena du, eta da diskoko balada nagusi edo, bi balada daude, baina bat kainero xegoa da, hau da lasaiena edo bintzat, hasiera baten, eta, idatzen un 23 urtekin, eta horregatik izena du 23. Uste nun zea zala, hemen Julentan ere edadea buruzko omenaldi bat, Julen. Bai, baina ez. Baita ere izan, Lotxabeak. Ez da. Zenba gehiago dozkogu ba? 100. Gehiago. Segi Eider set akustikora, eta gu joango gara hau prestatzen zuek bideoan gozatzeko. Eider bere txokora bidali dugu, abesteko eta guk entzuteko, gure lanpara zoragarriarekin, bide batez, aspaldi honetan, ez diguzu ezer esan gure lanparari, eta inoiz baino zuzenago dago. Beraz, zuen mezuen zai geratzen naiz. Prest gaude? Bai mutiak. Entzun egingo dugu. Mundua isiltzen denean, jakingo dugun nora. Inguruan edo izaretan galduta Zukoak izan nola den larun bat gabion horren oi hartzuna entzutea Horpeia paintzen du barruan dugun aldatuko balu ezala Ez galdetu noiz arte iraungo duen Egiek ez digute erakusten dagoen guztia Bakarrik ez gaudenean beste leku hobe baten bila Tamalkoak masaiean oroitzen digute gure minan Zukoak izan nola den larun bat gabion horren oi hartzuna entzutea Horpeia paintzen du barruan dugun aldatuko balu ezala Ez galdetu noiz arte iraungo duen
Txalok. Ze gozatu hartu duguna, 23 entzuten, baina galderak egiten jarraitu behar du Gartxotek, gero plan gehiago egiteko, beraz, etor dadila Eider berriro elkarrizketa setera. Hortxe, 23 abestiarekin gu ere multatu gara, ez? Ez dakit, 1901 horretara, ez? 23 urte genituen garai horretara. Eider aurrera goaz, hemen izugarrizko galdera zerrenda luzea daukat, egia esan. Eta orain pixkat holtzari helduko diot, holtzaren figurari, prozesua aipatu dugu, emozioen prozesua, emozioiek nola gauzatu diren abestietan, baina holtza ere zuzeneko hori, ez? Estenatoki batera igotzearen fenomen hori asko interesatzen zait, jende ezberdinak nola bizi duen. Bueno, biztan da eskarmentu handia eukidezula azkeneko urteetan holtzetan, emota ezberdinetako holtzetan, baina bidea handia eta izugarri luzea eta aberatsa daukazula holtzetan. Galdetu nahi nizun zer ikasi dezun urte hauetan eta batez ere ikasi dezun horretatik zerk balio izan dizun orain esku hartan daukagun bakarkako bideo ni egiteko edo ekiteko. Nik uste dut ikasi dute nola lekzio edo balio txuna edo izan dela nire burungan gehiago konfiatu barra oketela, ez? Ze hontan hasi nintzenen azkenen, karo, zu holtza batea igotzen zaren asko esponitzen zea, ez? Eta jasotzen dituzu, iritzik mota guztitakok eta jende guztinak, eta hor oso erresa da zure buru ez zalantzan jartzea edo pixkat iritzi horietara erortzea, ez? Eta esaten dizuen guzti hori kontrolatu nahi izatea. Eta nik hasiera baten hori iten nun, eta gero pixkanaka junez konturatzen, oso ondo dagoela iritzik entzutea eta noski hoiengandik ikastea, baina azken finen garrantzitsuna dela zuk zure burungan konfiatzea eta egiten dezun hori itea konfiantza hortatik, ez? Ez pentsatuko dutenagatik edo honek esango dita orduan hau ondo egiten saiatu behar naiz edo bestea. Azkenen, adibidez, nire kantoko irakasleek beti remarkatzen dit eta da, abesten aizanen ezin dezu kontrolatu nola atera behar dan, edo zu daukizuen barra, letra esatea eta abestea, ez? Eta nire lehen behintzat, oain ikasten nahi nahi, oain ikasko auket ikasteko, baina lehen behintzat asko gertatzen zaiten hori, nahi nun dana kontrolatu bezala, inorrek iritzi negatiboek ez esateko, eta azken okerragoa, ze ezin dezu zer kontrolatu, eta dana okerragoa ateratzen da. Eta gainera izaten dira prozesuak ere batzutan aipatu dezun autoexigentzia eta autokonfiantza horren aferan, ez dakitzuk esan dezun bezala, iritzi edo kanpoko feedback hori oso presente badin badago, ez? Egiten dezun horretan, gainera lehenago ere ibiliko zinen beste proiektuetan, baina ez dakit, lehengo zea holtza handi edo dinamika horretan jasotzen denean uholde, ez dakit, feedback horrek, normala da horrek, ez? Norberaren ez dakit emozioetan eragitea. Baina, molta eman diozu eta aurrera, danak gabiltza horrela. Eta adibidez, leheno aipatu dezu, ez? Talde batek eukitzen du alako sasi demokrazia bat, ez? Beti izaten da. Baina talde versus bakarlari afera horretan, nun ikusten dezuzuk ere alde haundiena. Maia kreatiboan aipatu dezu leheno, beste maiaren batean? Bai, karo, bain nire proiektua, orduan, hola, esan da, nahi dezaketez, baina baita ere aliberen presioa... Barkatu, marroi guztia jane bai. Hori da, honeako eta txarreako, beti esaten dut. Orduan,
aldaketa hori, honeako eta txarrako azkeren bakarri zaudela eta zure, zuk iten dezunan baitan jungo ala dana, ez? Eta egia alde hortatik talde baten egotea beti ere erosogoa ala zentzu hortan, ez? Marria pixkat banatzen dituztulako danon arten. Baino... Beti ez dela izango, Horrela izango. Bai, euten diaola ezer kargatze ez duen jendia eta figura eta zera. Bajista eta... Baita, baina oaingo proiektu honetan, batez ere hori nik aukeratu ezaketela baita ere ze jendekin nahonez, eta hori niretzako baita oso garrantzitsua da, hori, ambiente hona aukitzea, eta da hon jende guztia implikatuta egotea eta gustua egotea, ez? Ze bestela nik uste gauzeiek somatu iten diela, eta bai, ez da balio. Eta, bakarrik bioi galdera, bakarkako proiektu bat izan behar duen pertsona batek erabakiak hartzeko erraztasuneko beharko duzta. Bestela, erabakiak hartzeko zailtasun duen pertsona batek bakarkako proiektu bat sekulez luke abian jarriko. Bueno, teorian. Nik erabakiak hartzeko erraztasunak, gero honako txarra dian julen, baina jera izaten da ez, izango du honeak, jendeak, honi buruz, hau egiten badu gaizki, hau egiten badut ere bai. Nik notatu dute, lehen gehiago kusten zaiten erabakik hartza, baino eske da berriz lehenoko gauza hortara itzultzen naiz ez, autokonfiantza hortara. Azkenen mundu guztiri iritzik eta mundu guztikin ondo geratu nahi baldin baduzu, erabakik ez da ez zuregatik hartzen. Orduan, hor baita ikasketa prozesu luze bat eukiet, baita ere, baietz esatekoa eta batzutan baita ere ez esatekoa, ez? Eta mugak non jarri eta hori dana, ni asko kostatzen zaiten zerraia, baina nik uste beharrezkoa dela, bakarlari izan nahi da norbaitek edo ze azkenen, baita ere zure burue babestu barraukezu, eta zure bizio hori aizea gauzatzen, ez beste norretena. Eta neri klaba irutzen zain, lehenu aipatu dezun prozesu hortan, bakarrik ez gaude inoiz, baina importantea izaten daren norberaren, ez dakit, izatea errespetatu, izate horrekin konektatu, eta pixkat, lehenu aipatu dezun, ez dakit, zurekin ondo konektatzen duen jendeaz biltzea zure burua. Beti ez da lehengoan asmatzen, eta bigarrenen batzutan ere ez, baina hori dauka. Nik uste, ingurua, ez dakit nola esan, alduntzen gaitun inguru eta figurak eukitzea oso importantara, naiz bidea bakarkakoa izan. Eta pixkat, bakarkako bidea hau lehen lerroratu edo zentralizatuta bizitzan, hau oso abstrakto da, baina denei galdetzen dut, zuk musikari ze leku eman nahi diozu bizitzan. Hau da, pentsatu nahi eta ona etortzen den jende guztia bezala, beste 1000 gauza egingo dituzu bizitzan, ez dakite, o lizentziatura, o jaindezu, o kanpoa zoaz, o bla bla bla, o futbola, o saskibaloia, baina musikari jarri diozun epatu dugu bidea, eta orain proiektu berri hau, abiatu berri dezun proiektu honi ze leku eman nahi diozu bizitzan, lehentasun bada, aldenean alden moduan, lehentasuna bider amasei eta horrek daukan obsesioarekin, Simeonek esaten duen bezala partido, nun zaude? Oida, oso galdera interesgarra iritza, eta nik uste dala baita ere ez du ontan zabiltzelako, eta bakizulako honek ekartzen joan burua ustek, eta galdera interesgarriak egiteko joera dauka. Nik esango nuke proiektu hau sortzen juna izeneran baita ere pixkat hori zehazten juna izela niretzako, ez? Niretzako proiektuanek zeleku dauka nire bizitzan. Eta esango ez dut ez daukala euneko leku hau da, ez naiz bizi proiektu ontarako guztiz, ze hori, beste gauza batzuk iten ditut, eta niretzako nire lagunekin neotea, eta familiekin neotea, eta harreman horiek zaintza eta baita ere, oso garrantzitsua niretzako, eta baita ere niretzako denbora hori eukitzea, aparte lan egiten dut baita ere, eta orduan pixka gauza guzti horien oreka mantentzea da nire lehentasune. Noski proiektu hau oso garrantzitsua niretzako, eta azkenen apustu sendo bat indet proiektu honekin, baina ez dara ez dut erotu naiz, iruditzen zait, gehiagizko garrantzi ematen baldin badioztu baita ere bihurtu daitekela zure post iturri eta baita ere zure tristura iturri, ez? Eta hor nahi pixkat oreka hori mantendu eta esan, hau egiten nahi gustatzen zaitelako eta apustu bat indetelako eta bide berri hau esploratzea noalako, zergatik ez, bizitza bakarra da eta guazen probatzea, baina nire ustez garrantzitsu da baita ere bizitzako beste gauza guzti horiek alde batea ez ustea. Momentu zuaintxe hola bizidetau. Ze erantzun interesgarria. Batzutan ala sentitu dut, bestetan ez, baino oso ondo azaldua eta... Eta horekaren haze garantzitsua, Bai. Eta zezaila. Hori da, bai. Nausia ez esateu, bigarrena entzun aldeu.
Bigarren entzungo dugu? Bai, ez, hemen kronometroa beira inez, eta beti, azten zaita. Ondo goaz, Ondo bai, goaz. gero ukiko ditu ere sarraskia, eta nik ere oraindik galdera bat Eta nik ere badauzkat galdera pare bat. Vale, ondo irutzen zaizu, eider, bigarren abestia jotza, zein izango da, eta irusetasun. Ez da 24 izango, ez, urrengontan, Julen? Ez ja 25 mar ditute, pentsa. Mendi bihazteta. Hola, Guri zenba geratzen zaigu 25-erako, Artxot? Ez dakit, 120, ez da? 10 bat udazken, baino atzeaka. Oitek. Horrenga besti honek izena do elkarrekin gaudenean, eta hau da, diskon sartuko zen, argi neukena besti bakarra, lehenengoa, ez da gaizki esan eten. Abesti guztitatik, lehenengoa esan una, hau diskon da fijo. Nik ulertu dute, Bai. Hola, eskatziten deulan seinale izango, baino. Eta testingurua, eta bai. Lehen abestia argi euki zenuna, diskoan hau bai edo bai. Hori da, bai. Uste nun esaten zenuna, diskoan lehena izan barzela ere argi zen eukala. Hori ja irutzen zaite oso argi eukitzea, batutan ere pasatzen da, baino. Bai, ez. Hain argi ez neuken. Eta zergatik zen eukan argi. Oso azkar sortu zen, eta hasieratik nauken gogoa, hola, pop-rockeko abesti batiteko, eta zeitu baten, elkartu nintzen Jon Antzakin, eta esan nion beha, hau da nioketen ideia, baino, karo, ni gitarra ez de jotzen pro bat bezala, Jon Antza hortako dago. Eta zeitu ningenun, eta Jimbo ebiali genionen baita ere, zeitu esan zigun guztien zitzaiola, eta zeitu ikusizton beak ere nola junbartzan abesti hori, eta esan nun, bale, orduan seinale hona, eta jarri nion nire izpaietan, nire kritikoa ondina, esan zen, bale, ondo hau eider. Orduan esan nun, hau fijo. Zuzendari artistikoa. Ez daukan galdera prestatuta, baino, eta zure izpa da tipo, nola, kaina ematen dizun horietakoa zen, beti gertuko, eta kasuntan odolbereko jendea dena normalean, esaten dute, ze ondo, eta horretik. Esaten dizu, britxa igual doblia, eta... Bai, esan egie. Egie esatea nahi zu orduan, bai, egie esatea nahi dut. Eta orduan ja esateit egie, eta saiatzen dala pixka makiatzen ora, baina seitxun harrapatzen dut. Esan nahi dona. Bueno, jode, kritiko erra. Bueno, behintzat abesti honen lehengoan pasazun, aizpan abesti honek lehengoan pasazun, hasi que entzun marko. Beti esaten diogu Artxoti zenbat denbora pasatzen duen galderak egiten, eta gero kalkulatu beharko dugu, bigarren abestia entzun nahi zuela esan duenetik, bigarren abestia entzuten dugun erarte, zenbat minutu pasa diren. 23 urte, igual. Vale, va. Argazki bat aterako utune hau izozteko, ez naiz inoiz maite mindut beti gogoratzeko. Uda hontako gauak, zure begi urdinak, dena emango nukezu berriz hemen bazina. Iako gita betzitutagu ilargi argitan, dena ondo dago hemen elkarrekin gauenean. Sukaldean elkarrekin dantzan da urte betetzetan, dena ondo dago hemen elkarrekin gaudenean. Urte batzuk aurrera egin ta berriz topatu gara, badakit ez dela berdin, orain hobeak gara. Atzean utzi dena, ez berriro ekarri, eskutik heldu eta goaz urrun hemendik. Iako gita betzitutagu ilargi argitan, dena ondo dago hemen elkarrekin gauenean. Sukaldean elkarrekin dantzan da urte betetzetan, dena ondo dago
badakit guazten biok urrun hementik. Ez du esan betirako denik, baina zerbait dela badakit guazten urrun gu biok herrik. Iako geita betzituta gu ilargi argitan, dena ondo dago hemen elkarrekin gaudenean, sukaldean elkarrekin dantzan ta urte betetzetan, dena ondo dago hemen elkarrekin gaudenean, elkarrekin gaudenean, elkarrekin gaudenean, elkarrekin gaudenean, elkarrekin gaudenean. Elkarrekin jarraituko dugu guk, eider itzultzen balin bada gure elkarrizketa esetera. Galderekin jarraituko dugu eta gartxotuzten badidazu nik egin nahi nuke bat. Txarraskia? Ez. Sarraskiaren aurretik. Presarraski ordu. Presarraskia, bai. Sarraskia gero etorriko da. Baina ari ginen ez, ekoizpenak, estudioa, oholtza, eta nik galdetu nahi nizuke pixka bat irudiaz. Ikusi ditugu argazkiak loreen artean, arroxa, morea, pixkat denetarik eta batzuetan, hori badakigu ez, azken urteetan oso garrantzitsua dela musikaz gain irudia saltzea, eta produktu borobila edo ez dakit, nola deitu. Horretan dena zuriotu zitzaizun, laguntza izan duzu, jakin nahi nuke nola visualizatzen zenuen eta nolako izan den prozesu hori. Bai, egia esan, noski ez zain nahi bakarrik okurritu hori, porque lan asko da zentzu guztitan ez, eta hasieratik argi nauken kolore morea izan martzola, ze lagun batzuk jo ginen Logroñoa, asteburu pasa, eta bertan bakizu trago batzuk hartzen eta hasi ginen, ze koloreetakoa da bakoitza, ez? Edo ze kolore erlazionatzen dugu pertsona bakoitzakin. Eta nahi, argi eta garri danak esan ziaten, dana batea, elkarrekin konsultatu gabe morea. Eta esan, benetan, danak adostu bete. Eta gero jo nintzen gurasona eta galtu nien, eta baita morea esan zuten. Ara? Eta ezakit iruditzen zait, hori loratzen kontzeptu bezala, morea. Loratzen kontzeptu bezala hartuta, niretzako zentzu ez dauken morea izatea baita ere dauken simbolismogatik, ez? Ahalduntzea eta baita irudikatzen dulako, eta azkenen niretzako bakarkako proiektu hau bai izan darako nolabait ahalduntzeko prozesu bat, ez? Eta loratzen izenakin bat, noski lorek agertzen nahi nun baita ere simbolismo horrengatik, ez? Ze, egia esan, abestik itena nintzela, hasieratik neuken argi loratzen izena behartzula epe honek, nolabait prozesu hori irudikatzen dutelako abestik, ez? Loratze prozesu hori, edo metafora bezala polikia iruditzen zitzaiten, nire izako azkeneko urte hauetan ikasieten guztia pixka bat abestitan jarri detelako. Eta pixka bat hortik sortu zen. Moratzen izan ziteken. Moratzen. Barkatu, Barkatu. Zer egingo dugu motilonenekin? Nik ustot, despediu, bantxe bertan. Abixo mandi dugu eta bigarrenean fuera. Laizter zeiak dira, laizter despeditu beharko nauzu, beraz. Bai, eske... mikrofono itzaliko dizut eta gu jarraituko dugu, bale? Tarte batean mintzat. Katxot, lehen esan dezu? Guain, aian eiderrek ez digun zuten. Spoiler txiki bat indet. Lehen, esan dezu, playlist batengatik galdetu nahi zeniola. Egia da. Aztuta, hemen aktuazioarekin. Bai, nik azkenean, aipatu dizut, pop eta pop rock zuk aipatu dituzu, ni ez naiz oso etiketak jarri zalea, baino playlista aipatuta,
esan gomendatu edo aipatu itzazkezu playlist horren zimendu nagusiak edo oinarriak zeintzuk diren. Igual ez da artista bat izan behar, igual izan daiteke o disko oso bat edo musika estilo potente bat, baina zein da zuk prozesu honetan eta lehen aipatu diguzun bezala, produktorekin lan egiteko prestatu zenien playlista. Zeon Olivia Rodrigo asko, nahi nolako asko gustatzen zait Olivia Rodrigo disko hortan baterik nola duen hautsita bestela, eta baina inun abesti batzutan hori irudikatu, eta gero baita ere pop rockeko abesti batzuk baita ere badauzke Sour izena diskok, eta orduan Olivia Rodrigo bai izan da zentzu hortan soinu aldetik erreferente bat, eta gero soinu elektronikotagotako, ezakit, bueno, gaur oso gaizkien ez ziren, oza, estoy muy espesa. Elektronikoa hori da, barkatu. Hor, nahi asko gustatzen zait, bueno, niretzako da azken urte hauetako pop alternatibo nahi ez dumeztera ditu, disko bena dara Lorderen Melodrama, eta zantzu hori sartu nahi genuen, baina nik uste eta azkenen desbiatu ginela pixkat eta beste zea baten jundie, baina hori baita ere asko gustatzen eta zerrenda hortan baita ere asko zeon, naiz eta esan bezala hori, pues, azkeneko bertsiotan badiez betidanik bat nik hasieran enun kontemplatzen, osea, ez nuken zerrendan olako ezer, baina abesti sortu genunen akustikon, osea, ekoizleek eman zion giro hori, eta asko gustatzen zaigun, zalantza asko izan ditun baita ere, horko drop horrekin, baina hori, osea, pixkanaka, zerrenda hori oinarritzat hartuta gero ere variazio asko egon die, bai. Pasa barko diguzu, hola, oain gaina Spotifyen errexitea, kompartirta oitako batekin. Pasako izan. Referente batzuk aipatu ditu, baina aipatu gabe utzi du beste bat, eta zer ikusia du sarraskiarekin, beraz, zer iruditzen zaizue sarraskian murgiltzen bagara. Ondo iruditzen. Sarraskia da, Eider, tarte bat, gure elkarrizketa guztikoetako tarte bat, non letrak aztertzen ditugun eta letrei buruzko galderak egiten ditugun. Vale. Oso tarte lasaia izaten da eta horregatik sortu diogu sintonia hau. Sarraskia. Ai, gure kandida. Latza, onena. Latza. Referente. Esan bezala hori erreferente batzuk aipatu dituzu, baina abesti batean diazu, Dos miradas, outro. Bai. Que hizo frente al mar, viendo caer el sol, estás mejor cuando das más amor. Eta hor, referentzia egiten diozu, outro abestiari, eta outro abestian esaten du, cuanto más amor das, mejor estás. Zergatik, referentzia hau, edo nundik dator, edo... Esan azkeneko urte honetan abesti horrek asko lagundu ditelako, ez? Jartzen un mantra bezala, ze hori bukatzen da, cuanto más amor das, mejor estás. Eta, bueno, nik keixo ez nun, egizaten egazue, ez nun asko entzuten, baina pandemiako urten, eraman induten bere kontzertu bat ikustea, eta... Eraman induten, no? Bueno, ez, de hecho, osea, niko paritu nizkion sarreran nere bikotei, baina bezan beha ilusa iten ziolako, osea, nik junitzen en plan, bueno, kontzertu bat, beti da ondo. Eta bertan deskubritu eta asko gustatu zaiten, eta besti horrek ezakitzea atentzioa ditu ziten, eta gero egie da, osea, interneten zerrenda guztitan sartzen detela, ze iritzitza gaina arrazoi aukela, ez? Cuanto más amor das, mejor estás, ez? Askotan zentratzen garako gauza negatibotan edo, eta azten gea, osea, geroz eta bestekin, geroz eta, ezakit, elkartasun gehiago erakutsi, edo geroz eta begiruna txoga izan, zu baita ere hobeto sentitzen zehala, ez? Eta egia esan, azkeneko, abesti hauek sortzen nintzena, aurreko urtea pixkat nahiko makala izan zen eretzako, eta abesti hau jartzen nuen, eta esaten nuen, baiet, aurrea. Eta horregatik. Desde que llegaste a mí, ya no me emocionan los estribillos tristes, no puedo olvidarme de ti. Sarraskiaren urrengo galderarekin joango naiz. Ilak 29 ditu eta gu ilargi argitan. Zei hilabete da eta zergatik 29. eguna. Esplikatu barrauke. Eske hau da saltxio momentua. Saltxioa. Bestelarik esango dut, nahi bazu 29an autonomokoeta kobratzeute eta horri Horria. San autonomo, San autonomo. 29 guztiak. Bota nahezuna eta bestelarik ingo. Bai. Ez, beste gabe, Ez sentitu behartuta, erantzutera. Esan bakarrik data, aztarako 29 oso data berezialako. Vale, perfecto, listo. 23 ere bai, urte betetzia. Tast! Aurten 27. Ya no me emocionan los
Eta gero, ja bukatzeko asko gustatu zait esaldi bat, ze diskan diozu maitasuna nahikoa ez dela diotenentzat besarkada bat. Eta besarkada bat oso xamurra eta oso leguna da, baino nik abestiantzutan jasotzen dudan mezua besarkada bat beharren iruditzen zait dela maitasuna nahikoa ez dela dio zuenentzat antzarrak perratzera, ez da? Bai, izan daikora edo baita ere gustatzen zaiten joko hori, ez? Maitasuna nahikoa ez dela diozu, pues ara, bat hori maitasuna zuretzako, besarka bat zutako. Osea, pixka joko hori gustatzen zaiten. Bai. Gaina badu, nik ere horrela interpretatu dut, zuke igual gaiztoa Ze gaiztoa gehan. Baina nik ere hor ikusi dut lerro artean alako ironia bat, Bai, Basutan esaten da, baitasuna nahikoa ez dela diotenentzat, ala, venga, besarka bat, como bete por ahí, esatean, ez? Baina, bueno, haizu, hitzek ere hori dute, ez? Interpretazio anitza eta hori da interesgarrena. Alrebesa direnak, alrebesa dira eta listo, Hemen ez dago beste. Bai, gaur ondo ikasita jungo da, hoi bintzat. Bai. Aldatutako aloratzen bada zu nirekin hasieratik amaierara. Eider, jakin dezazun, orezko matrikularekin gaindetu duzula sarraskia. Eskerrik asko. Bastante salsero tiene, galderak. Zuk esan duzu, nahi zenuela abestiek zure bizitza islatzea, autografikoak izatea, claro, gero horiek defendatu egin behar dira elkarrizketetan. Pero azalpenak eman barri, bai. Bueno, elkarrizketaren sarraski ostean, elkarrizketaren pixkate azken txampa bideratzeko, zuk abisua pasaiazu, Goiuri, hola, Noiz moztu, bai, hola, emaiazu burun. Vale, listo. Eta pixka betikoa, ez, etorkizunaren inguruan iragana eta orain arteko prozesuak aipatu ditugu. Lehen aipatu dizut ere, bazeleku eman nahi diozu bizitza, baina ja kontzertuei begira jarrita, etorkizunan aurten bertan, 2023an, zeintzu dira zure bete nahiko zenituzken mugarri hoiek, aipatu iguzu ere pixkanaka, gaur zure proiektuak ze tankera izango duen emozionalki ere ezagutu dugu, baina bueno, kontzertuei begira zein da urten asmo aliketa gehien, plaza berezi batzuk, modu batean, bestean, formato bakarrean, beti bandarekin, batzutan zut, nola izango da 2023? Nik nire asmoa behintzat da, beti bandarekin jutean, zuzeneko nahiko potentea prestatu egula iruditzen zait, eta ja pare bat kontzertu eman ditugu, eta esan jenden harrera oso poliki izan da, eta bandakin jute naiz, bajista, gitarrista eta bateria laukotea zeate, ez? Horia, laukotea. Eta esan nik uste oso ondo funtzionatzen dugula talde bezala, orduan hori mantenduko dugula. Esan bezala, hasi gaia EPA aurkezten, Bilbon eta Lazkaon aurkeztu genuen, eta hurrengoa Donostin maiatzak 12, eta hortik aurrera pixka bat asmoa da, ateratzen juten dienak, eta baino, esan bezala, erotu gabe eta erotu gabe. Baina bai, asmoa kontzertuk ematean nik asko disfrutatzen dut, hasieran sufritu iten dut, kontzertu aurretik, baina gero disfrutatzen dut, eta hori da asmoa. Bueno, hemendik kafe piloa eta indarrik handienak, Eider, plazerra zu ez, baina zure proiektua sakonago ezagutu izana gaur, ez erotu bidean, uste etzaizula kostatuko, zen gaur bota dituzunak ikusita, erotu ez, baina bentsat errotuta badituzue ideia sendo batzuk, beraz, segi kantuak egiten, segi disfrutatzen eta disfrutarazten, eta segi loratzen, ez? Igo, musika. Ya está, hemen bukatuko da dena. Eskerrik asko zuei. Esan bezala arratsaldeko 6 gainean ditugu, beraz Eider agurtu eta entzulak ere agurtu beharko ditugu. Bihar hementxe izango gara, arratsaldeko 4 eta 5, Naiz Irratian, beti bezala. Beraz, hemen egongo gara zuen zai. Gatxot, Julen? Aio. Aio. Urte batzuk aurrera egin ta berriz topatu gara, badakit ez dela berdin, orain hobeak gara. Atzean utzi dena, ez berriro ekari, eskutik heldu eta bagoaz urrun hemendik. Iriako gehiago ditu gagu ilargi argitan
Calm and bigarren kafea.